mugimendu baten kronika, mugimendu hori da matazak, sexista, bortizkeria sexistaren kontra, Astigarragan 11 emakume sortzen dute mugimendua, eta orain dela 5 urte, eta pixkanaka, pixkanaka azten, azten duana, kriston, neurri hartu arte, eta, bueno, azkenengo urtean, erabakitzen dute dokumental bat egitea, orduan betxika kontatzen dugu, nola, emakume txiki batzuk elortzen duten borroka handi bat eta neurria handi bat ematea borroka hori. No, ba, elburua da ikusgarritasuna ematea, esan zan, bueno, dokumentala egin dezagun, aurrera ematen ari garen borroka hau, bidezko borroka hau, emakume gehiago in ez ditezen egiten ari garen borroka hau ikusgarri izan da, eta pentsatu zan, ba, dokumental bat izan zitekela bide oso nago. Niri, nolabait esatearen esperantza gueltatu dit, uste dut gizarte desorekatu honetan berdintasuna inoiz lortuko baldin bada izango da emakume borrokari esker. Eta, bueno, ba, pelikula honek eman dit aukera beraiekin lan egiteko, haien ondoan egoteko, haiek ezagutzeko, eta, bueno, bihotz txiki handi horiek ba, partekatzeko.